sumendia egingo dugu. Mentxe dago sumendia. Hai? Eta sumendia egiteko, laba ateratzeko, julen, lehendabizi, kolorantea botako dugu. Eta kolorantea, botako du Noak. Venga, Noa, bota kolorantea barrura. Eta gu? Ereke, a ber. Eta kolorantea. Bota barrura, apuntatu ondo, eh? Apuntatu ondo. Zeba, sino, eroriko arena. Den dena eroriko da bestela. Eta dezu, barrura bai ez da, noa? Ja, pitakit egiten bat duko. Oso, no, bale, nahiko, nahiko, noa. Eta gogoratzen altzeate, kare bizka batean haitz? Zei zen deitu diogoni? Karbonato. Karbonato, bi... Bikarbonatoa. Bikarbonatoa. Haitz, botako dezu barrura? A ber, lagundu jo zu etapa irikitzen haitzi. Ha, irikidu bakarrik, oso ondo. Bota barrura. Bota duzu haitz, oso ondo. Bale. Eta zer daukazuzu korreskuan naia? Ospina. Bota barrura ospina. A ber. Ez bota. A ber, zateratzen den. Ez bota. Fia! Jarri gadeta hongi. Bota gehiago, naia, bota gehiago. Zegati bota dezu. Hola. Botako deta. Ez. Oren keioa. Zatera da, sumenditik. Keioa. Zua. Lava, hoxe. Zuzko erreka. Jaixo. Bueno, etxera eramango den urtaz? Ba. Sumendia? Venga, ba.